Gaur beltza izango da. Miren triste dago. Bere ama hil zen pasaden urtean. Hau da bere historia. Ze triste nago. Ez daukat mutil lagunik. Eta orain, nire ama, orain dela urte bat hil zen. Eta jo, nire ama hemen egongo balitz, aholku onak emango lizkidake. Non ote da nire ama? Kaixo maitia, hemen nago. Nor zara zu? Zure amaren mamua naiz, eta etorri naiz zu laguntzera. Gogoratu zer esaten nizun txikitan. Euskaraz ikasi behar duzu, asko ikasi behar duzu. Euskaldun bat behar duzu zure bizitzan zoriontsua izateko. Eta izena eman euskaltegi artean. Eskerrik asko ama, asko maite zen. Venga, sartu euskaltegi. Baina nor zara zu? Yo soy tu padre. Egia? Bai, noski baietz. Ez duzu euskaraz kasi behar. Ez egin kasurik zure aitari. Euskaraz ez du balio zertarako. Ez, miren, ez egin kasurik. Izilik, hobetu izango litzateke ingelesa ikastea. Ez, apuntatu Bai, noski baietz. Bien, hobeto ingeles. Ez sartu mesedez zure aitagatik. Kazarro bat aukituko duzu. Ongi etorri euskaltegira. Ez sartu, damutuko zara. Damutuko zara. Miren, sartu. Bueno, talde, hau miren da, zure ikaskide berria. Kaixo, Ze irribarre polita. Maite minduta nago. Hostia, zen ez bakatzarra. Ez egin nirekin. Zaila da hori, Gero klasen gutu da, Bai, ondo. Guazen kalera. Duzu behar ikasten zara. Aholku onak emango litzateke. Ni
Ez duzu. Baina no zara zu! Naiz zure aita. Egia? Bai. Bat, bi... Ni zure ama. Refran buru, no? Refran batekin.